Bueno, uztailaren 8an Urnietako presupuestoen aurrekontuak onartu ginuzten, udaletxearen barruan gauden talde gehienoen oniritziarekin, kasu honetan esan behar da, Euskal Alderdi Jeltzalea, Ezker Abertzalekoak edo Herrigintzako zinegotziekin eta udakoekin onartu genduela, gehiengo haundi batekin onartu ginen gure aurrekontuak. Aurrekontu horiek guztien artean negoziatuak diranez, guztiek geren parte bat utzi behar izan dugu mahai gainean adostasun horte iristeko, guk konsideratzen dugu presupuesto ona dirala, herriarentzako ona diranak, rebindikazio tipo asko daude, egia da urtebetean ezin degula inolako moduz ere behar guztiedi behar bezala erantzun, baina bai bere aspektorek importanteetan. Aurtengo presupuestorakin kontuan eukiez gainez lehen urtean murrizketa handia egin genuela, baina inongo zerbiziorik gutxietsi gabe, atalik importantenak izango genuke aurtengo urtean, bat, eskola aurrea 2 urteko gelak eta aurreskolaren berratonteketa bat egingo deula Etxeberriko plazan azpian, Zabaleta inguruko aparkaleko handia egingo deu, Oiamarko deposituaren ur filtrazio sistema bat martxan jarriko dugu, herriko bide eta nola mendibide, ala kaleko bideen konponketan ere diru bat sartuko dugu, ez dira eraikuntza handiek izango, baina bai konponketa desente guztien artean, Salesiarretako aurrean egingo dugu espaloiaren martxa jartzea, pusketa hori falta da, Urnietako kaletikan Iruen bitarteko tarte hortan espaloi hori jartzeko, hori ere jarriko dugu, eta hori esanagatikan, Etxeberriko plazara irisgarritasun gaia maiganean jarrita, rampa batzuk jarriko dira Etxeberriko plaza iristeko, eta aldi berean baita ere komun batzuk Etxeberriko plazan hainbeste behar umeak eta gurasoak dituzten tokian. Beraz, presupuesto onak izango dira, kontuan eki behar da ze kontesto ekonomikotan gaude, murrizketa prozeso batean, baina hala ere, zerbizioa mantenduz, gure ustez, presupuesto batzuk bideratu ditugu.